Aitak esan zidan arrozekoela zilegi ez bazen ere arrozekoela askoz gustorako zenditzen baitzen kalean literatura establezituaren parte inteletuaretan baino Guztetan herrian irekitzen duten lehenengo tabernan itxurazkoak ez bazen ere lehenengo tabernan utak atzulo dealer moskortikaz inguraturik eta espektaklo egiten uzten ez duen jendearen kompainia zentzun dion paretan grafiti batek egin berria getotik atera gorrotoan tolatu seinalatzen zidan gizarte honi zor diogun amorrua